Hasiko dugu elkarrizketa gaur kantari, nago gertatuko denari adi, ea zer egiten dugun, sofa batean juntatuta gaur bilagun. Hemen daukagu dantza eta hitza, nahi dugu hitzegin nolakoa den bizitza eta horretan gabiltza, ez da murritza. Beraz, desio duguna gorpuztu dadila, ea ze marabila gaur hemen ateratzen den, eskerrik asko gonbidatzeagatik ni, egunon eukeni. Hola, kaixo, egunon. zemur. Ongi, bueno, holaxe bote prontoan kantuak eta botatzeko prest. Oia, esan improvisatuko zuela, eta improvisaketa pikaina. Esker, begia zan azken aldian jolasten nabil, hitza, erritmoak eta, bueno, egia da bertsolaritza ohikoena pixkate utzi nuela, lan asko egin behartzen, eta ez neukan burua inbeste lan egiteko buruarekin bakarrik, baina musikak eta hitzak ematen du aukera, baita ere sentimentuak eta gauza jartzeko beste modu batera, ez orduan, horrekin nabil, orduan, pozik. Bertsolaritzare, egabilko zenun base moduan improvisaketak iteko, Bai, zalantzarik gabe, 12 urterekin hasi nintzen hitzekin jolasten eta errimak eta lantzen, eta orduan horrek bai eman dit gaitasuna, errimak eta lotuak ditut buruan, neurria ere errexia egiten zait, ez, ohituta bersoen neurria, eta gero ja amaseirekin musikarekin hasi nintzen, orduan bien arteko zubi hori egitea, nahiko naturala izan da niretzat, eta asko erreztu dit bertsolaritza, geroko improvisak eta guziak egitera, bai. Euskal Estana, gaintzakoa. Gaintza Nafarroa. Hola. Euskal Herria. Hoi esan behar nu, gaintza Nafarrokoa, Gipuzkoan ere, berako ogutizionoa, gaintza bat, eta hori ez Berseketa Nafarrokoa, Nafar guapo baidakagu, gau egun. Bai, askotan argitzea tokatu izan zaitez gaintzarena, eta gaintza ordizia ondoan da, gure gaintza txikiaren aldarrikapentsoa, hementxe eukeniren txokoan. Bertso mundua ez bai, zapatu dituzu plaza batzuk, bertsotan, zu magisteritza musikala ikasi zenun zergatik. Begira, nik uste dut izan zela hori, 18 urterekin edo musika gustatzen zitzaidan, ez nekien oso ongi zerekin bizitzan, eta esan nuen, klaseak eta ematea umeekin egotea gustatzen zitzaidan, orduan pentsatu nuen, magisteritza izan daiteke modu bat, zerbait ziurra edukitzeko, ez, badakizu artearen mundu honetan, ez da gauza gutxi daudela ziurrak, ez. Orduan, intentzio horrekin egin nuen, eta zerbait ikasiko nuela ere susmatzen nuen, eta ikasi nuen, baina gero bukatu nuen, eta esan nuen, ez dut eskolan egon nahi dut jarraitu investigatzen, musika egiten, kantatzen, eta apostu bat izan zen, arriskutsua izan zen, ez? Esan nuen, lo loko esaten den moduan, ez? Eta orduzkeroztik banabil gauza ezberdinak egiten, eta ez naiz damutzen egia esan. Hori esan behar nizu, arriskutsua zen erabekioi, baina begira nun zauden oskaba. Eskertzen dizut balorazioarena, lekuaren balorazioarena, ez? Azkenean, mi batzutan ere buruari ere galdetzen diot, ematen du batzutan artista izateko ere oso famoso izan behar duzula, edo gauza pila batekin, nio hartu naiz, bizi naitekela, eta azkenean batez ere nahi dudana da, egiten ditudan gauzetan gustora egon jendearekin, eta garrantzitsua da, eta hartzen nintzen, behintzat momentu hartan ni eskolan ez nintzen gustora sentitzen nahiko kaineroa iruditzen zitzaidelako, ez? Aurrak urduri, ni urduri, ez zen ere momentua, erabaki nuen jarraitzea, eta lortu dut bizitzen ari naiz, gustora nago egiten ditudan lanekin eta topatzen naizen jendearekin, eta, ez dago atzera bueltarik. Baina ikasketek zerbait emango zizuten pertsonal
Ba, izalantzarik gabe, magisteritzan eretzako izan zen, eta aurreko lan guztia, ez? Fokalizatzeko bide bat, lanak egiteko bide bat, gai ezberdinetatik elikatzeko bide bat, eta nik uste dut karrerak ero badirela, batzutan ematen du karrera egitea esan nahi duela ja lanean badakizula, ez? Eta netzako da kontrakoa da hasiera bat, ez? Da alako irekiera bat, dastatzeko ematen dizu ze aukera egon daiteken, eta bada modu bat esateko, gai naiz, gauza batzuk aurrera eramateko, proiektu batzuk aurrera eramateko, ez? Han ikasi nuen metodiko izaten, oraindik baitute amets geiztoak ez ditu dala unibertsitateko ikasgai guztia bukatu, falta udala baten bat, alegia, lan bat da, ez, karrera bat ateratzea, eta asko ikasten da zalantzarik gabe, bai, eta gero jendearekin harremana, gauza asko, bai. Ez nuen pasa, berezeki. Momentu batzutan ez, hori gauza asko egiten dituen, unibertsitatean nengoen, baina musika taldeekin nengoen, Larraungo gaztetxean nengoen, bertxotan nengoen, orduan azkenean gauza asko ziren denak batera, diru gutxi, gauza egiteko asko, eta ere gaztediaren investigazioa parranda ere, orduan momentu batzutan batez ere examen garaiak nahiko estresanteak izaten ziren, bai. Niretzat, baina, hori ere, orain bakarrik amezgaiztotan galditu, gero esnatzen nahi zen momentuan, eta ez bukatu nuen, hori ederra da. Oizka, eta adinoekin nola eramaten dira aurrera hainbat gauza paraleloa. Beira, nik uste arteak edo duena dela zure gustoa, zure lana dela, bai? Nola baita esateko, orduan goizan unibertsitatean nengoen, arratsaldean bertso eskolan nengoen, gauean gitarra jotzen ari nintzen, nolabait, azkenean nire bizitza dena bazen gauzak egiteko, eta oraindik pixkat horrela jarraitzen dut, ez? Gauza asko ez da 8 ordu egin eta listo, ez? Baizik eta gainera gustoko gauzak, orduan hau egin behar dut, hori egin behar dut, orduan egia da, naiz eta gustoko lana izan, ordu asko eskatzen dituela, ez? Eta gero emaitzak ere ez direla hain argiak, baina hori, azkenean gustoko izatearen hori klabea dela, ez? Gauza asko egin ahal izateko paraleloki. Gauza bat badakizue zuzenean dela grabaketa eta hori deitu didate telefono, baina kasurik ez. Gu hori, edukazionean bezala, elkarrizketa dagoenean, deia gerorako. Entzuten da. Hori zen. Hemen mozketari gabe. Zuzenean da. Oizko, eta esan gira zuzei lan, baina seme bala hola. Denoi pasatzen zaigu. Zetaldetan egontzea esate bat edako. Musikari dagokionez, proiektu ezberdinak egin ditut, baina igual buru belarri saiatu gabe edo gauza oso publikoak egin gabe. Egia da, bakarka, egin nuela errimatuz, garenera arrimatuz, deitzen zen proiektu bat, da hip-hopa eta bertsolaritza pixkatuz tartzen dituena, hor lanku bertsolarien enpresarekin emanaldi batzuk eta egin genituen, eta hori nahiko txukun joan zen, eta gero beste igual talde proiektu nagusia izan zen, zuek ere deitu genion bat, batuka da, eta euskal kantak nahazten genituen talde bat, horrekin ere egin genituen emanaldi batzuk, eta lan dexente eskatzen zuen, orduan, bere garaia iritsi zen, eta listo, baino, bi gauza horiek izango ziren talde nagusia, baino gero kantu zale elkartearekin, euskal kantak eta egiten plazetan ere mordoxka bat ibili nintzen, gauzatxo txikiak beti. Esperientzia horiek asko aberazten dute pertsonalki ez. Zalantzari gabe, nik beti izan dut, edo daukat ez alako, ez dakit, komplejoa ez dakiten, baina gauza asko egiten ditudan honetan, ez naiz asko espezializatzen, orduan, bertsolaritzan horrego naiz, baina ez naiz puntakoa. Musikan ez naiz puntakoa, baina gauza asko egiteak eta ezberdinak eta jendearekin harremanetan egoteak nik uste ematen didala alako gaitasun bat, edo alako esperientzia bat jendartean egon ahal izateko eta azkenean garrantzitsuena niretzako ez da igual
alabeharrez, kriston gauza impresionanteak egitea, baizik eta egiten dugun hori eta gauden hori gustokoa izan dadila gaudenontzako, ez? Hori da garrantzitsuena. Ez beha politikan zaituko, baina ago egongo zea, ze ia gauza gehienak euskaraz egin dituzu eta Nafarroan, ez? Bueno, nik uste politikan sartzea ere komeni dela tarteka, ez? Ez gara sartuko gatazka antzuetan. Hori izan du. Baina, bai, egia da, nik erderaz ikasi nuen, bere garaian, gure araitzen, justo eskolan erdera bakarrik zegoen ere garaian, ja ondorengoak euskeraz etorri ziren, baina ja magisteritza erabaki nuen, ordura arte erderaz eta hor euskeraz egitea erabaki nuen ze. Halako autu bat izan zen, eta etzen izan oso konstientea, baina nolabait nik bai ikusi nuen, alegia, okindegiak bere auzorako egiten duen bezala ogia, edo zurginak bere ingururako egiten duen bezala lana, nik nire musika, nire gauzak ingururako eskaintza bat izatea nahi nuen, eta inguruarekin harremanerako zerbait izango zela bai, orduan naturalki apostu bat izan da, eta gero egia da euskal inguruak ere harrera ona daukala euskal artistentzako. Hau, nik esan beharra daukat alegia, ez? Bertsolaritza beti izan da leku naizta guk asko ez jakin, baina venga, etorri eta kantatu edo egin. Bueno, orduan oso interkambio edo elkar trukatze naturala izan da, bai? Euskaraz egiterena eta euskal inguruak hartzea lan hori, ez? Orduan, bai, oso gozada bat izan da, eta eskerrik asko ez nintzen ohartu horretaz. Eta zenba jende ipiliten mila gauza egiten euskal kulturan eta eskotan ez dituguna. Batean gogoratzen ez, baina bertsolariak plazetan milaka ikusi ditugu eta holakoak ez. Bai. Egia da hori, esan dugun, azkenen ikuste artista edo plaza pertsona edo izatea lanbide bat dela beste dozen lanbide bezala bai, eta orduan horretatik edo hor aritu izateko eskatzen ditu 8 ordu egunean, gutxienez edo gehiago, ez? Orduan ez da erresa horretatik bakarrik bizitzea, ez? Eta orduan, bada halako kontzeptu bat deitzen dio dana artista integrala deitzen dela, ez? Artista integralak jakin behar du bertxotan, nire ustez, ez? Adibide bat jartzea garren, baino jakin behar du soinu ekipoa montatzen, berari tokatuko zaiolako igual askotan, musikaz baldin badaki hobeki, zerrela musikaz ez dakiz zer, eta mugimendua eta marketinga ere jakin behar du, eta alegia gaur egun, ofizio baten ez, jende asko eta asko dago, baino alabeharrez, asko eta asko ezin gara edo ezin dira bizi horretaz, ez? Orduan, balorazio handia ere horrari denari, eta gainera maitasunez egiten duelako, ze badago jende pila bat musutruk, edo zenbat musikari daude gure auzoetan, ez? Herriko festak alaitzen, zenbat antolatzaile hori ere ofizio bat delako, ez? Herriko festak antolatzat, musutruk, Haiek eta oberen. Bai, eta hori, eta gustatzen zaielako, eta auzoa maitatu nahi dutelako, ez? Orduan, omenaldi txiki bat, hemendik, ez? Langile guzti horiei, Benitu oso baina zalantzarik gabe. Irrati esatari gisa etzaga ditu. Nire ametxetako bat izan zen, momentu batean, gustatzen zait irratia asko entzuten dut, eta irratiaren magia gustatzen zait, baina, alabeharrez, amets guztiak ezin bete. Batez ere, asko amesten dugunok, zaila daukago amets guztiak betetzea, baina, Euskadi irratian kolaborazio bat egiten dut, eta, irratia aldudan guztietan, Iruñeko Euskal Herri irratian ere sarri aritu izan naiz, eta, nor daki etorkizunean, baina, amets asko gelditu behar dira bete gabe, eta hori da horietako bat, baina, asko maite dut irratia bai. Zer musika entzuten duzu? Galdera oso nada ez, azkenen nik uste dudalako entzuten duzun musika badela zauden barne egoeraren ispilu edo islada bat, bai? Nire kasuan ez da hori bakarrik, baizik gainera musika lanerako erabiltzen dudanez, orduan nolabait lanerako entzun behar dut musika zehatz bat,
orduan, oraintxe bertan, ari naizen ez egiten dantza saio batzuk, dantza libreko saio batzuk, eta hola, ba asko entzuten dut dantzarako musika deitzen dena gaur egun, ba, oinarri elektronikoak eta dituena, baino gero giza elementuak dituena, ba, Indiako ahotsak, Afrikako ahotsak, bueno, olako musika hori desente ari naizen zuten, batzutan nekatu ere egiten nau, ez? Baino, bueno, ba, nire dantza saioik prestatzeko, eta baina gero asko entzuten ari naiz ere neoklasiko deitzen den musika mota bat, eta badira pianoak, bibolinak eta lako gauzak, baino gaur egungo harmoniekin, gaur egungo base elektronikoekin, eta horiek ere ba, beste dantza saio batzuetarako erabiltzen ditut, bai, suabeagoak direnak, baina hori gustatzen zait, ne uste dudalako, ba, nagoelako pixkat melankoliko, nago ere pixkatola, ba, udazkena bezala, ez, hola, ba, maitako, orgox, orduan neoklasiko honek ematen du, ez, holako sensazio hori, orduan, nagusiki horiek, baina gero, bueno, ba, denetarik ere. Begira, ni musika jartzen dut horlako ere bai, baina azoken aldean asko laguntzen dit olerkiak idaztea. Ederra, ez hor badelako azkenean modu bat ateratzeko. Barne mundu inkonkreto hori, ba, pixkat forma pixkat emateko. Esan irazu, zeu musika entzuten duzu, bueno, gai laneako nagusiki, baina zer da musika Oskar Estangabeitza. Galdera ederra, ba. Jo, musika, esango nuke da, alako pomada bat izango balitz bezala beti niretzako, ez? Alako ukendu bat, ez? Betidanik musika entzun izan dudanean, txundituta gelditu naiz, beste planeta batetara joango banitz bezala, ez? Edozein musika mota, ez? Baldin badago maitasun pixka batekin egina. Orduan beti izan da niretzako refugio bat bezala. Leku bat, bueno, non egon ninteken hori ba, unibersoan flotatzen egongo banitza bezala, ez? Eta egiten hasi nintzenean, edo jotzen hasi nintzenean, bazen ere modu bat ni neu unibertso hori bihurtzeko, ez? Horretzen naiz gitarrarekin, nire lehengusina Anabelek oparitu zidan nire lehengo gitarra, hemen aprobetxatu dut eskerrak emateko ere. Anabel! Aupa Anabel! Eta hori, bakarri zuenean, hori ni nire herriko gelan antxe hartu sok bat, pin, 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 baina hori, ba, nabaritzen nuen hori, alako vibrazio berezi batean sartzen induen, bai, orduan magia, ez badu magia hori musikak ez da, oroitzen dut ere hori, ba, gitarra atera udalekuetan, ez zenbat aldiz, kantari hasi eta ahazen zitzaizkigun borroka, alako maitasun berezi bat sortzen du musikak, edo musika gogorra denean ere alako indar bat, ez, ematen du. Pila bat, osea, bukatzen ere gaga oska, baina nuke junai, galdetu gabe, galdera experimental bat. Aurrela. Egingo zenuke zerbait bakarka, edo disko bat, edo talde bat, Oskar Estangabeitza edo. Begira, ba, esango dizut, oraintxe azken aldian, nago musika eta bertsolaritza tresnak dira, baino deskubritu tresna bezala mugimendu librea. Mugimendu librea baitaren lotuta bakoitzaren emozioekin, bakoitzaren dagoen horrekin, Eta badaukat zortea, hori garatu nahi dut bizitzan musikaren laguntzarekin, daitzaren laguntzarekin, eta gurasoen etxeko zati bat prestatuko dut hori landu alizateko orduan, nolabait bada bakarkako proiektu bat, bai? Eta da, ez da diska bat, ez da bertso bat, da espazio bat. Baina espazio bat non sartu, bihotz bat izango balitz bezala, non sartu daiteken, ez? Euskal Herriko odola, edo mundukoa, baina Euskal Herrikoa bereziki Euskal Herrian dagolako, euskerak ere. Eta hor sartu odol hori, eta birikak ere balako musikaren eta dantzaren oksigeno hori hartu, eta pum, berriro, ez?
Euskal Herriko lekutara banatzea odol hori, ez? Orduan, ohartzen ari naiz, bakarkako proiektu horretan sartuko naizela, eta badela nahi nuke izatea bizitzako proiektua, ez? Orduan, beldurra ematen dit, ze beti gauza askorekin aritzean bakarkako olako proiektu handi batetan sartzean ondena uztartuko den gauza handia da, baino hortxe, no, orduan hori egingo nuke, hori egingo dut. Gomitatuko diratu espazio horretara, ez? Hementxe, publikoki, gomitatua zaude, eta ea, urrengo elkarrizketa bat, anegiterik dugun. Ea. Guk jagaituko ezakeu, eta eta mila esker, etortzea gaituko benetan. Mila esker zuri horrelako espazio goxoa egiteagatik, hain eroso sentitu naizena, eta, alako publikoatzeagatik, ez, gu bezalako, edo ni bezalako pertsonen, garrantzia mateagatik, ez, azkenean, opari bat delako ere, beraz, mila esker hor zauden horri ere. Mucho ongi, bai. Agur! Aio!